Oraingoan 2014ko ekaineko selektibitatean agertu zen ariketa bat egitera noa. Erreplikazio eta transkripzioaren ingurukoa da, eta gehiago bideratzen dut ariketa hau egitea, laugarren mailako ikaslei nire ustez selektibitatera doazenak hau ja guztiz menperatuta izan behar dutelako. Ze eskatzen digute ariketa honetan? A-zatian eskatzen digute DNA kate honen osagarria egitea. Hau DNA dela dakigu, timinak agertzen direlako, besteak beste. Orduan, hortara goaz, goikaldean idatziko dut, eta zer izan behar dugu kontua. Lehenik osagarritasuna, eta bestetik DNA dela. Beraz, oraindik izango dugu timina. Osagarritasunean gogoratu adenina beti timinarekin eta guanina beti zitosinarekin. Orduan, A, terekin, T, arekin, A, T, T, A, C, G, C, G, C, A, T, C, G-rekin, G, C, C, G, A, T, C, G, T, A, T, T, A, G, C, T, A, C, G, C, eta A, T, barkatu erratu izana. Eta gogoratu antiparaleloak direla, orduan hemen joan behar da 5' muturra, eta hemen 3' muturra. B partean, zeskatzen digute? Oraingoan, honen osagarria den RNA sekuentzia eskatzen digute. Hasieran eman digutena enuntziatuan agertzen zena, hau da, honena. Horregatik aurrekoa idatzi dut goian. Orduan, RNAan ere kontutan izan behar dugu osagarritasuna, baina oraingoan ez daukagu timinarik. Eta horren ordez urasiloa joango da. Orduan, osagarritasuna izango da adenina urasiloarekin eta guanina berriz ere zitosinarekin. Orduan, ariketa egitera goaz. A, U, T, A, A, U, T, A, C, G, G, C, A, T, A, G, C, G, C, C, G, A, U, G, C, T, A, A, U, T, A, G, C, T, A, G, C, A, U. Eta, oraingoan berriz ere, 5', 3'. Gogoratu RNA ere sintetizatu egiten dela 5', 3' norabidean, bale? Hurrengo atalean, orduan, eskatzen digute zezberdintasun dagoen kate honen eta honen artean. A atala eta B ataleko kateen artean. Sekuentzian zehazki eskatzen digutenez, ezberdintasun nagusia izango da timinaren ordez urasiloa joango dela. Gero, gehiago zehaztu nahi baduzue, baitzein alduzue DNA eta RNAren arteko ezberdintasunaren inguruan. Adibidez, kate kopurua, pentosa, DNAan izango dela desoxirribosa, eta RNAan erribosa. Eta azkenik eskatzen digute, esatea zergatik esaten dugun DNAren erreplikazioa erdi kontserbakorra dela. Kasu honetan, gauza da, gogoratu DNA kopiatzera goazenean, DNAren ohiko kateak ireki egiten direla. Orduan, kopiatzen goaz, hemendik aurrekoa molde bezala erabiliz. Hemen A bada hemen T, hemen G bada hemen C, G, C, dena delako katea, eta molde bezala erabiliko dugu. Claro, hau hasten jarraituko du hemendik, oraindik molde bezala hartu zu aurrekoa. Eta beste hasten joango da hemendik,
eta guztiz askatuko dira, ez dira horrela geratuko laurako atera. Guztiz askatuko dira, eta amaieran izango ditugun bi molekulak izango dira erdia berria eta beste erdia sarra. Eta horregatik esaten dugu erdi kontserbakorrak direla. Kontserbatzen dugulako kate erdia eta beste erdia berria delako. Eta hau izango litzateke ariketaren azalpena.